Euskal hiritar gehienak 10 pertsonetatik ia 9 mailako eta unibertsitate mailako hezkuntzan euskaraz egindako ikasketak baloratzeko Eusko Jaurlaritzaren proiektuaren alde agertu da. Euskararen erabilera ezagutzeko Eusko Jaurlaritzak egindako inkesta baten emaitzetako bat da hau. Gainera, herritarren 27% euskaraz ongi edo nahikoa ongi mintzatzen dira, 24% zertxobait eta 19% eserez. Bestalde, euskara gehiago erabiltzen da familian eta lan edo ikasketa esparruetan, lagun artean baino.